Kaixo, hemen gaude, You Suck at Parking jokoarekin, bigarren munduan, izotzezkoan, eta goazen gune honetara, ea zer aurkitzen dugun, ea nolako mailak dauden bertan. Hau izango da gainditu beharko dugun maila, lehenengo eta behin eman diezaiogun maila aztertzeko botoiari, eta aparkalekoak non dauden ikusiko dugu, hor dago bat, izotzkuekin, beste bat hor goikaldean, eta beste bat beko aldetik joan da, amaieran. Az gaitezen gure lehenengo saiakerarekin, ikusten duzuen bezala semaforoak pasatakoan, polizien autoak datoskigu batzetik, gu harrapatu nahian, eta, estanda eta akabo gure lehenengo saiakera. Bigarren saiakera bat egingo dugu, goiko aldera pasatzeko, eta, hilgaren ez gero mina hori jadanik ez dago hor, eta lortu dugu aparkatzea behar bezala. Jarrai dezagun bigarren saiakera bat egiten, oraingoan bukaerako aparkalekoan sartzen saiatuko gara, eta ez doak igozo gaizki, eta lortu dugu, ikusten duzu bezala ganorez aparkatu behar da, eta ezin da atzerantz joan. Eta ikusiko dugu hirugarrena egiteko gai garen, behar bezala aztertuko dugu lehenengo, aztertzeko botoia erabiliz, eta goazen hau bukatzera. Hortxe, jarri, eta, ikusten duzuen bezala, atzerantz ezin da joan, eta batzutan kale egiten da, ia eginda dagoenean. Ikus dezagun azkenengo saiakera batean lor genezakeen, beste bidetik batetik joango gara kasu honetan, baina, garrantzitsuena aparkaleko guztiak eginda guztia da, eta lortuta. Eta guazen beste maila batean jokaldi bikain bat lortzen saiatzera, kasu honetan bi aparkaleku oso antzekoak dira, azkenengo txanpa horretan behar bezala balastatu behar dugu, iman horrek irentziaz gaitzan, bortizki zanpatu gaitzake eta bere aurka. Beraz, beste bigarren saiakera honetan antzeko egin beharko dugu, azkenengo zatian azkarregi joan gabe, oso ondo, horre erregairik gabe geratzen hasiak ginen, baina jadanik helduta zegoen autoa. Azken hau behar zailagoa da, behar bezala airean buelta ematea komeni zaigulako, eta honekin dena ondo jonezkero, bukatutzat emango dugu, hortxe.